Bideo honetan jarraituko dugu biderkagai edo faktore komuna ateratzearekin, baina erabilera bat ikusiko dugu. Kasu honetan, erabiliko dugu biderkagai edo faktore komuna ateratzea zatikera algebraikoa sinplifikatzeko. Adibidekin, lehenengo adibidea, bos A gehi bos B, zatia berbi gehi AB. Hemen, saiatuko gara biderkagai komuna ateratzea, eta gero ikusiko dugu sinplifikatu diteken dela ez. Zenbakitze elean daukagu bos A gehi bos B. Zer dago komuna hemen? Kasu honetan, bosta eta bosta. Bost aterako dugu zenbakitze elean. Eta izendaitze elean zer dago komuna? Hemen daude A berbi eta hemen AB. Hemen dago A bat eta hemen A bat ere komuna. Orduan, zelan gelditzen da? Esan dugunez, zenbakitze elean bost ateratzen dugu komuna. Bost, irekitzen dugu parentesia, eta zer gelditzen da bost atera ondoren? A gehi B. A gehi B. Eta izendatze elean, esan dugu komuna dela A bat. Orduan, A ateratzen dugu komuna, parentesia irekitzen dugu, eta hemen gelditzen da A bat gehi B. A gehi B. Eta orain ikusten dugu hemen, zer dago berdina, biderkatzen A gehi B eta A gehi B. Hori sinplikatu dezakegu eta bata bestearekin joaten da. Hau honekin joaten da eta hemen idatziko dugu gelditzen dena. Hau da, zenbakitze elean bost gelditzen da eta izendaitze elean A gelditzen da. Bost zatia. Hau da erantzuna. Beste adibide bat ikusiko dugu orain. Beno, bigarren adibidea ikusiko du. Zatika algebraiko hau daukagu. Lehenengo eta behin faktore komuna ateratzeko eta erraizteko kontua jakiteko zer atera behar den, deskonposatuko dugu elementuak ikusteko gai bakoitzean zer dago komuna. Orduan, 6 ordez jarriko dugu bi bider hiru. Isa berbi ordez, isa bider isa eta bider y. Minus, lau ordez, bi bider bi. Isa izango da. Y-a berbi, i bider i. Minus, bi x i. Eta izendatzailean, bi izango da. Isa beriru, isa bider isa, gehi, 8 ordez, bi bider bi, eta xy-a, xy-a. Horrela, errazago izango da konturatzea hemen zer dago berdina. Horrela, zenbakitze elean ikusten dugu, komuna dagoena bi bat, hemen eta hemen. Isa bat, eta y bat, eta y bat. Hori da, aurrean jarriko duguna. Bi, x, i. Hau da, komuna dena hiru gai horietan. Irekitzen dugu parentesia, eta zer gelditzen da bakoitzean, hau atera ondoren. Hemen gelditzen da, hiru eta isa bat. Minus, bi bat eta y bat. Eta minus, eta hemen dena atera dugunez, bata gelditzen da. Gogoratu, dena ateratzen dugunez, bata gelditzen da. Eta izendatzailean, zer dago komuna? Bi bat, hemen dago, eta hemen. Eta x bat baitere bietan. Beste guztia gelditzen da. Orduan, komuna dena, hasieran jartzen dugu, bi isa, parentesia jartzen dugu, eta zer gelditzen da? X bider x, x berbi, gehi, bi bider bi, lau, y-a. Eta orain ikusi behar dugu hemen, zer dago berdina biderkatzen sinplifikatzeko. Gogoratu, biderkatzen egon behar da. Hemen daukagu berdina, goian daukagu bi zenbakia joaten da hau honekin, berdina delako eta biderkatzen ari da, isa, hau ere joaten da isarekin, eta beste guztia ez da berdina. Orduan, orain idatzi behar dugu hemen, zer gelditzen da. Orduan, zenbakitzailean gelditzen da y bat, parentesia, 3x ken bi y-a ken bat, eta izendatzailean isa berbi gehi lau y-a. Azkenengo gauza gogoratzeko beko parentesia hobe dela ez jartzea zer dago biderkatzen, eta hau da erantzuna.